COVID-19 birusaren zabalkundeak eragindako osasun alerta egoera dela eta Eusko Jaurlaritzak osasun publikoko sailaren gomendioei jarraituz Gernika-Lumoko udalak astelehenetako udal merkatua bertan behera uztea erabaki zuen. Hala ere, Eusko Jaurlaritzak elikagaiak zuzenean saltzeko merkatuak berriro irekiko dituela iragarri du, beti ere segurtasun neurri zorrotzei jarraituz, baserritarrek beren produktuak saltzen jarraitu ahal izan dezaten eta horrela hurbileko eta kalitatezko merkatu baten alde egin dezaten. Gernika-Lumoko merkatuaren dimentsioak direla eta saltzaile eta erosleentzat segurtasun baldintza egokiak bermatzeko asmoarekin, udalak zenbait neurri hartzea erabaki du eta Busturialdeko eta inguruko eskualdeetako tokiko produktuen baserritarrei salmenta postuak mugatzea. Hauek dira astelehenetako udal merkaturako segurtasun neurriak. Udaltzaingoak eta udaleko brigadak plazarako sarbidea kontrolatuko dute aforoa mugatuz, jendetzarik gerta ez dadin eta pertsonen arteko segurtasun distantzia bermatu ahal izateko. San Roke kaletik sarbide bakarra egongo da aforoaren kontrola errazteko. Ordutegia 9:00 ordu batera izango da. Baserritarrek eta saltzaileek honako segurtasun neurri hauek hartu beharko dituzte. Gernika-Lumoko udalak esleitutako lanpostua dutenek bakarrik joan ahal izango dute. Busturialdeko edo mugakide diren eskualdeetako baserritarrek bakarrik joan ahal izango dute. Saltzaile bakarra postu bakoitzeko. Ezin izango dira bertaratu 65 urtetik gorako saltzaileak arrisku taldeetan sartutako pertsonak direlako. Nahitaezkoa izango da eskularruak eta maskara erabiltzea. Baserritarren artean gutxienez 4 metroko segurtasun tartea mantenduko da. Baserritarren eta erosleen artean gutxienez 2 metroko segurtasun tartea mantenduko da. Horretarako lurrean jarriko den zinta baten bidez seinalizatuko da. Erosketa baten eta bestearen artean eskuak desinfektatu beharko dira. Produktuak baserritarrek bakarrik ukitu ahal izango dituzte eta ezingo dira erosleen aurrean egon. Horretarako udalak mailen antolaketa aldatu egingo du. Postu bakoitzak 2 mahai izango ditu. Produktuak atzeko mailan egongo dira baserritarren eskura baino ez eta aurreko maila hutsik egongo da erosleak bere erosketak jaso ahal izateko. Erosleek bete beharreko segurtasun neurriak hurrengo hauek izango dira. Familia bakoitzeko pertsona bakarra joatea, umerik ez joatea, arrisku taldetako pertsonek ezin izango dute joan merkatura. Arrisku taldetzat jotzen dira bihotzeko arazoak dituztenak, organuren bat transplantatuta daukatenak, arnasketa arazoak dituztenak eta bar. Gutxienezko segurtasun distantzia mantendu 2 metrokoa, bai baserritarrekiko zein erosleekiko. Ezin izango dira ukitu produktuak, postu bakoitzeko erosle bakar batek egon ahal izango du eta itxaroten ari den hurrengoak 2 metrora egon beharko du eta hurrengoak berdin. Behin-behingoz, apirilaren 20rako postuak adjudikatuta daude, baina apirilaren 20tik aurrera merkatura joan gura izango duten baserritarrek izena eman ahal izango dute helbide elektronikoz abildua gernika-lumo.net helbidean edota telefonoz 946270200 telefonora deituta. Bietan, postuaren titularra nor den zehaztu beharko da.